ahotsa.info. Eta presuen aldeko hildo honek zemin ematen dien eta ikusten dugienean gainera euskal jendartien gehiengoak atxekitzen dela euskal presoak eskubide batzu dituzten eta eskubide jarrezketetuen bilela, inungo salbuespeneko egorik aplikatu, inungo baldintzik jarri be presoi horretarako, pues ikusten dagoen saiatzen dira beraien ezintasunetik polizia erabiliz, pues movimentuen nolabait ere, o deus estatzen, o gutxinez ikararazten, o dena delakoa. Orduan, bueno, gaur eman dien imaginoek Bilboko manifestazioen borondatez jendeak emateko diruei kontatzen, pues horreke ikusten deus asko esaten duela, Abogatuek atxilotzien ez da kasualidadia, abogatu erdielako gaur egun euskal preso politikoen kolektiboak daukan tresna garrantzitsu bat egin arteko komunikazioa eta behar biagrien asistentzia ziurtatzeko. Alare, arratsaldien Bilboko edo Bizkaiko abogatu ben eskolan emandako prentxaurre irutzen dut baita ere erantzuten diola gaur egun egoerai, 50 abogatu bildu die esaten presoek ez diela galdituko asistentziip, borondatez eta behin konpromisoz ata daria prentxaurre portan esaten behin prest daudela asistentzioi emateko, beraz horrek ere erakusten du gaur egun polizia eraso hauek zer reakzio sortzen du bien euskal jendarkien aurrien, ez atzeren biherrien aurrera iteko gogoi. Bizkete ze notizia daude Madrid, bueno, badak izu denak atxilotu daudela, baina komunikatuta daudela, beraz hori ere lorpen bada, komunikatu daude, Guardia Zibila bigaldiz otxein dit, eta lehen da biziko nipinien zehola, eta gero deitu direiz esaten ja Madrilera eman du biela besteekin batera, eta gero, bueno, abogatu bakine itzein du, eta abogatu bak esan diguna da, bider, jetxiko jelai abogatu beke Madrilera, abogatu bekin batera polizien aurre india deklarazioak eiteko, eta ondoren hasiko jelera zuzenien ja Audientzia Nazionaletik pasatzen, beraz, oso azkarra izango dela ematen du, baina, bueno, amasi izetien, pues ez dakile, bilar goizien bukatuko gubien deklarazio poliziala eta atxaletik hasiko jen, bilar egon guztia beharko ote gubien eta azta azkenien hasiko jen deklarazio. Orduan, bueno, zan nire, lase joteko. Ahotsa.info.